etorri zutunit podcast honetara. Bermeotarra zara, Bilbon bizi zara egun, 45 urte dituzu, arte ederretan lizentziatua, EH Bilduko LGTBI lantaldean aritzen zara, eta kultura munduan ere bai aritzen zara. Leherik eta behin, deskribazazu zure burua hitz gutxirekin. Nik uste dut zu deskribatu duzun moduan, Bermion jaio, Bilbon bizi, Bilbon militatu, militantzia LGTB militantea eta EH Bilduko militante euskalduna. Nondik datorkizu zen militantea? Nik uste dut militantzia datorki dela familiatik, nik beti jaso dut familiatik indarrau eta nik uste dut horti datorrela. Eta ja gaztetatik kultura arloan eta euskararen arloan eta hortik. Egia da, konpromiso hori askotan, aipatu duzun familiaren gandik datorkigula, ingurukoen gandik, lagunen gandik, zuk inguruan erreferenterik izan duzu edo alduzu? Militante modura bai, baina, erreferenteako lan inguruan ez ditutukin. Nik uste dut ez. Eta militatzen hasi zinenean, nola hurbildu zinen ezker independentistara? Militantzia, gaur egungo nire egoeraren militantzia hasi zen apur bat Bermeotik Bilbora hirira joan nintzenean, hirian hasi nintzen, esan dudan moduan, LGTB munduan mugitzen eta hortik sortu zen erabat Bilbo mailako militantzia, eta gero baita be Bilbo auzoan nik hartu ditudan ardurak eta hortik apur bat horrean izan zen. Ze oroitzapen duzu hastapen horietatik, militatzen hasi ziren garai horretatik? Horitzapen politak, eta politak, horre borroka maila bat, baina gustoko oroitzapenak bai. Esperientzia asko bizitzeko aukera ematen du honek, eta ziur irakaspenak ere bai eramanen zenituela. Eta gehiago esango dut, momentu honetan Bilbon gauden egoeran, igual ekarpen politenak igual orain daude nagoia jasoten, ez dakit. Esan dugu Bilbo aipatzen duzu, Bilbon bizi zarelako, Bilbo oso hiria handia da, zer nolako desberdintasunik dago Bilbon militatzearen artean eta beste Euskal Herriko beste edozein herri edo hiri batean militatzearen artean? Bilbo da hiri bat oso handia, zuk esan duzu moduan, orduan Bilbo nola antolatu ikuspegi desberdin batetik egin behar da, ni justo Bilboko auzo ezaguratsu baten bizi nahi, San Franciscon. San Francisco auzoak bere ezaugarri propiak ditu, ikuspegia beti izan behar da gai sozialetara, eta orduan artikulazioa desberdina da. Dorraitik eskualdean auzoka gaude sortzen, eta aro berri honetan idazkaritza sortuko ditugu, hori da gure intentzioa. Igual, eraren batera, auzo bakoitza da herri txiki bat izatean. Auzo bakoitza bere identitate propia dauka, eta hori landu behar da komunitatean. Tokian toki berezitasunak lantzeko behar hori. Horrekin batera, esan dugu LGTBI taldean zaudela, EH Bildu barnean, eta esparru hori horrek ere bai garrantzia handia dauka, pisu handia dauka EH Bilduren hildoetan, lanean. Zure ikuspuntutik nolako lana egiten da eta nolako beharra dago oraindik ere lan horretan sakontzeko? Gai hori sakondu beharra dago, asko sakondu beharra dago. Igual ez bakarrik EH Bildu mailan, baizik eta gizarte mailan, ondino asko geratzen da, eta nik uste dut hor bai egin behar dugula nolabaiteko apustu bat, eta hori indartu, gune hori indartu. Horrekin batera, arte ederrak ikasi dituzu, sortzailea zara, kultura mailan ibiltzen zara, ere bai zure ekarpena, alea jartzen. Kulturak nolako ekarpena egin diezaioke gure borroka horri Euskal Herriarekiko maitasun horretan aurrera egiteko? Nik uste dut kulturan esanahia propioa hori dela, ez? Kultura da erraminta bat sortzeko gune konkretuak, eta nik hor bai egingo nuke aldarrikapen bat behar dugula EH Bildu bezala fronte kultural bat. Non artikulatu behar dugu euskal identitatea
oso ondo, ze kultura azken finean da, esan dudan bezala, erramenta bat hori guztia zabaltzeko eta jendeari heltzeko. Normalean, edo, askotan zoritxarrez, azken toki batean uzten den gai izaten da kultura, eta hain zuzen hori indartzeko beharra ikusten duzu. Bai, ze azkenean, jende guztiari nola heldu, kultura bidez egingo duzu. Osa, kulturako artefaktu guztiak horretarako dira. Osa, jendeari heltzeko. Orduan, nik uste dut bai egin behar dugula apustu bat. Eta gure identitatearekin, euskal nortasunarekin, nolako apisua edo izan dezake bai, kultura. Ze azkenean euskal nortasuna kulturala dabe, bai. Orduan, bai, ezke barriro esango dut bardina. Osa, nik uste dut importatzea eman behar zaiola, fronte bat sortu behar dela, identitatea aztertu eta zabaldu behar dugu, eta dori. Orain etorkizunari begira jarriko gara, gaurkoan hemen Iruñan EH Bilduren 3. kongresuari itxiera emanen zaio, eta esan dezakegu etapa berri bat, hasiko duela EH Bilduk, nola visualizatzen duzu etapa berri hori? Igual, bueltatuta Bilboko egoerara, etapa berri honetan guk apostu egiten dugu ezkerreko movimendua indartzeko, badakigu Bilbon gerota apustua eta apustuaren emaitzak ikusten gaude, da nik uste dut hor sortuko ditugun gure gunea, gure idazkaritzak metropoli bezala hor jarriko nuken ira apustua, Bilbon mailan ikusten gauden emaitzak hori indartu. Ezkerreko ikuspegi batetik eta... Zu bilbotarra izan da, hemen Iruñean ere bai beste realitate oso bestelako bat daukagu, baina esan dezakegu berezitasunak berezitasun, nolabaiteko beste egoera bat daukagula? Bai, ezke beste ikuspegi desberdin bat da, no? Bai, beti ikusten dut, igual, nire analizia beti kokatzen da herrigintzan, edo hirigintzan esan nengike, no? Orduan, Iruñako adibidea, bai, desberdina da, eta igualen aizartungo horretan. Oso ongi, orain gaurko egunera bueltatuko gara berriz ere, eta konpromisoaz gain, ongi pasatzeko tartea ere bai izan behar dugu, eta abagune oso ona eskaintzen digu kongresu honek, eta gaurko egunek, baduzu planik izan zenuen atzoko egunean, gaurkoan? Bai, etorri gara, Bilbotik etorri gara hainbat, atzo etorri ginen, igandera arte geratuko gara, batzeko lagunekin batzeko momentua da bai, atzo ospatu gendun, gaur ospatuko dugu, eta bai, ez da dana, jaia bai bada, ez da. Hori da. Hortaz, ona da horrelako aukerak ere bai izatea, komunitatea, bilkideak elkartzeko, elkar ezagutzeko, disfrutatzeko. Bai, azkenean, olako ekintzak, bai, komunitatea indartzen dabe, bai. Hori da. Amaitu baino lehen, azkeneko galdera egin beharko dizut, eta bada, pegatina hau, Euskal Herriko armarria daukan pegatina, nori emanen zenioke kotxean jartzeko? Bale, bueltatuta lehenengoko galderari, emango nioke pegatina nire gurasoei. Ze ezin izan dira etorri, eta uste dut detaile polit bat izango litzatekela. Zeurek oso pozik egongo litzateke horrekin. Primeran, horrekin geratuko gara, mila esker berriz ere, Lander, gurekin egoteagatik, eta ongi pasa gaurko egunean.